Hemen txenabil, errezetako osagaia prestatzen, da behitu zeitorri dian. Guti eta Felixin, bergaratikan. Hau etakit egila dano. Bizikan, bai, ez nan itxok. Ei, bikote, zeitezu hemen. Bikote, kasu ni. Hau de gau xelebre paria. Ai, ama, nire zantza garriko nau ba. Hemen txegaude, Guti eta Felixinekin lasaitu zeate, ezta? Bai, zer moduz? Ondo, hemen txea Bergarako konpartzako bi potxak etorri zaizkiu hemen, eta normalian Guti eta Felixin barruan ibiltzen dira, ezta? Bai, hola da. Hola da, eta gaurkoan zein dago hemen barruan? Ikusiko aldeu zein da hon. Bueno, lagunduko izut, oa bakarrik aldezu? Ez, lagundu idazu. Belarritatik, onola? Nahi dozun lekutik. Venga, oazen gora! A ber, zein da hon hemen barruan? A ber, nire zautzeit, Baina ez, aiz Felixin. Ez, ni ez, gaztetxo eguan egin behar. Vale, eta hau Gutire ez, hau pa, bikote, Ongi, ala? Ondo, ondo. I Josu, eta i jauna, Ibon. Zer moduz? Beharki. Ondo? Bai. Bueno, etorri zeat hemen, konpartzako bikide, ezta? Bai. Eta Guti eta Felixin nun geratu dira? Horrek etxian lagaitu. Etxian lagaitu zuen? Bai. Bueno, zukaldatzeko presa odete? Zerbait egiteko. Venga, bikain lagunak, ikusiko zuek gaur, ehundoko errezeta berezi jaingo deu, eta aldi berian, nola ez, konpartataz itzein. Zemuz bondate zeate zuek zukaldian? Bueno, zeo zeitzen Ondo. Ondo ez dakit, ondo beste batzuk esan biak. Seguru zeo zeingo zuela. Bueno, gaur elkarrekin ingo deuna da burrito bat. Eta burrito egiteko masagu prestatuko deu. Hemen dakau irina, azukre pixka, legamia, esnia eta gurina botako diogu. Masa prestatuko deu, utziko deu reposatzen, eta gero, luxatuko ditugu, ingo ditugu sartaia nola talo batzuk bezala, baino gari, irin, esne eta, bueno, masa desberdinakin, eta gero, burrito hortan, basartuko ditugu osagai desberdinak. Hemen ingo deu piko de gallo deitzen dana, piko de gallo, eta hau da mexikarrek erabiltzen duen entxalada bat, eta ingo deun gauza bakarra da, dana txikitu, eta lagungarri bezala gara, eta burrituan barruan bota pixkat. Eta honek eramango, limoia, luzokerra, pipermina txiki-txiki, tipula gorrilla, tomatia eta martorria. Dana txiki-txiki ingo deu, olio eta gatzakin astuko deu, eta hori alinatzeko erabiliko deu gure burritua. Barruan ebai sartuko deu, oliasko aragikin indako nasketa bat. Bertan, jarriko deu lapikuan gorritzen tipulina, baratzurila, gero oliaskoa botako deu, eta hoi, bere puntxo harrapatu dunean, zutatik kanpo botako deu gazta, bi gazta desberdinak, aguakatia eta tipula xigortua dakauna ja. Eta hoi gutxi balitz, gero ingo deu, hola, maionesa berezi bat, ingo deula arrautza eta ekiloriakin, ospin pixkatekin eta limoian raiadurakin. Eta baita ere botako dio martorri pixkat. Baina martorria, ziapia eta aguakatia botako dio maionesa inda daunian, ja barroa pusketa batzuk eukitzeko. Eta hoi baita ere erariko dugu lagungarri bezala, eta burriton barruan hori pixka sartuko jo. Ados? Ados. Nahiko lamakau, ez da? Ba, zerbait. Txerrek itxarrak hasiko geha, lasai. Bueno, ni horeakin hasiko naiz martxan, bale? Eta nola hau, lehendabizi, martxan jarri berdeu zutan, honekin jarriko zeate. Tipula txiki-txikin, eta hemendikan hiru ale batzu hartu, eta ere bai txiki-txiki ingo dugu, bale? Venga, horrekin hasiko geha, eta itzin inbiar aldi berri, bale? Venga, ekin lan nahi. Ni lapiko jarriko ditu martxan, berotzeko hoi zutatik pasatzeko. Nei gauza, falta bat. Ze falta zaik? Amantala. Amantala gabe? Guatxe karriko izkia bilontzako amantala. Lavadoria, bauku, etxian. Hemen txenau, zikindu baino lehen guapo jarri zaitezte. Oso ondo, heldu hau. Kamiseta txuriak inetorri. Bai, garbi, txugun eta garbi ligo ditu. Estela Andriak eo... Errita botako Ongi etorrian. Lotuko izuet. Norbera, garbitxeta, ya está. Bai, nahi aita esateziak, un arginano sin delantal no es tan arginano, No. Hemen txugun eta garbi liberdio. Ondo. Zuek zukaldian asko biltzaltzate. Ni pixka bat. Zerbait. Oinarte etxien ez diek jauta. Etxian itezu? Bueno. Asko zutako inbiar dezu?
Josu? Zenbatentzako prestatzen zu Baskaria txian? Iruntzako. Iruntzako. Bai. Baina 3 jatun, Hiru jatun. Bai. Normalian 6 jateko. Bai, 6entzako 3 artean. Danok XXXL gaitxuketa. Bueno, kontatu iguzue, nik ezautze ditut, bakizue sukaldaria saioen honitzala zuekin Bergaran, han bai zezenetan, bai pelotan, baitare erraldo eta ipotxekin. Kontatu jendia Gutita Felixin zein dian, zera, bi pertsonaia oso berezia dira zuen herrian, da ohore bat ingo zio behai. Bai, hori da, azkenean Gutita Felixin, 35 urte Bolondrez ibili die Bergarako jai batzordian lanian, azkenean basaltza danen perejila zan. Azkenean txaranga bat datorrela, zein zeuan eurekin, Gutita Felixin. Zezenak zerela, zein zeuan takilan, Gutita Felixin. Orduan, azkenean, Bolondrez gisa ibili dien bi pertsona die. Orduan, nolabait 2009 horteko zerbait iteko asmoa geunkan, da udalai komentau zotzaun, pentsatzen ari ginala horteko zerbait egitea, eta, bueno, ideia asko guzteu jakuen, eta hola hasi ginean, Bergara beste bate, Mikel Ibarzabalek eginak, dare. Mikelekin egon itzan, bai, Baita, egun egualdian, bai. Eliza kanpoan, zerren kanpoan zanan egon ginala hor, eraikuntza handi bat hor. Bai, Arrizuriaga palazioan, aurrekaldian, eta, bai, azkenean hoxe izan zen, Bolondrez gisa ibilitako jendiei, nolabait, omenaldi txikitxo bat itxia, ez? Azkenean, omenaldiak ni guztok bizi da egon bitxartian inbia diela. Bai, gero garra izate junda geho, ez da? Bai, baina... Inberdile behaiek bai goxatu, ez da? Eura dinue gaina, ni hilko naiz, baina bera hemen geldituko da, Bai, ez da? Pampiña gatik, Pampiña zeuru, Bai, oso posik, Bai, egitea esan hori, eta ze bi pertsonaia, hori, aktibuak, herrintzako herria bultatzen, beti olako ekintzak iten, ez da? Bai, hori da, beti zeren prest, danerako. Hombre, gaur egun be, Bergarako jaixak Vitoria Natxokin azten die, mundu guztia zeledon esaltzen dau. Baina, bueno, gu Bergaran gure Vitoria Natxo dauku. Eta, bueno, neoten dio udaletxeko balkoian ongi etorria moten, eta onjo be, lagata utzita dauken arren hor da bitz. Gelditu gabe. Bai, eskatzen jakuen danerako prest. Beti buru belarri, onda. Egia esan beti bada olako jende berezia eta maitatua herritan, herriagatik olako gauza mordua ititula musutruk, Bai, eta biada. Gaur egun Bolondrez ibiltze hori galtzen nahi da. Galtzen nahi da, eta biada jendia ibiltzia. Olako gauza gaurrea emateko, ez da? Bai. Bueno, Josu, kontaigu, zuek, zeiten dezue konpartxan barruan, zein da zuen egin dizuna? Normalian danetik egin behar den. Azkenian irtera bakoitzian WhatsApp bitartez deialdia oten da, eta segun zein libre dagoen, Normalian berdinak izatea gainea, ez da? Baina, multzua hundixen izan ezkeo beti oten da... Zenba lagun zaudete bertan? Hori, Iboneko beto esango zu. Gaur egun, dauku talde nagusia eta umetaldia daukagu, bai. Gaur egun jende nagusi, ume gehi laguntzailetartian, 100 pertsona inguru ibilikoa. Onna, herri gutxitan egongo ekain beste hola konpartxa bat bultzatzen, ez da? Bai, gu bentsa saiatu ga, hoxe, nolabaitz jendia erakartzen eta nolabaitz jarraipen batuki desala olako gauzak. Noiz hasi zan historia udana, noiztik handator hau? Taldia sortu zan 2000 urte bukaeran, Bergaran bi erraldoi zar geunzkan, 1930 urte ingurukuak ero. Gero topau du, artxibuan onjo zarrauak zerela. Baina, hori da, topau du zerela. Zaitxik ez du jaki... Baina topau ez diain behaiek, ez da? Hori da, eurak ez die topau. Baina, karo, ez du inungo argazkirik aurkitu eurena. Ez da bat, Ez. Bueno, a ber, argazki batzu bai topau dugu. Baina, kale baten, pasakaile baten, baina konstantzian nun egon dien, nun gorde eta zein dan eurekin. Eta eserre, eta aitona munak eta horreko bat, eta kontua bai, baina... Ibiliga, baina ez da inor akordatzen. Eta, beregunian intzien bixar, bi kabezudo buru, aluminiozko
Hauek bota horbera, organikoak. Aluminozko estrukturekin eta hola xebiliga. Vale. Eta guain, badakit, Mordoba dazkazuela, ez da? Bikin hasi zinaten 2000 urtean, eta 2008-rako zenba zen dituzten? 2008-rako 18 geuzkan. 18, eh? Bai, ama, hori ere, leku gutxitan gertatuko, azautzen bazkau batu, baina hainbeste dut ez da zaula, eh? Bueno. Eta adibidez, ipotxa hauek bezala herriko pertsonaian erraldoiak dira, o zertan oinarrituta da? A ber, geixen bat oinarrituga, Bergarako historian nolabait jendia igerturatzen. Lehenengo bi txikiak nik egin joanak izan ziren Elui Arranaiak. Azkenean bakigu, Elui Arranaia Bergarako seminarioan Wolframioa izola uzebela. Jaiotzez Logroñokoak izan arren, Bergaran egin zanez, bere egin joan nolabait historia gerturatzeko Elui Arrak. Gero egin ditugu, Bergandanok ezautzen du, tostoita reienuak. Tostoita reienuak, bai, zain bitituak. Egin genduen bi pastelero. Bi pastelero, vale. Bi pastelero. Eta gero Bergara zerbaitegaitik ezautu bada testillagatik izan da. Prakan bakeruak, prakan maoiak, ordan nolabait horbe egin genduen, testilleko langileak omentzeko bi erraldoi berdako langileak aurkezten. Bikain. Eta, guain esan dezu, 18 daudela, eta badakit bi bidian daudela, ez da? Bai, hori da, bi bidian dare. Azkenean esan dute moduan, dauzku erraldoi handixak, erraldoi txikixak. Vale, eta zen, datozenak zer izango dira, handilak, txikixak, ipotxak... Erdibide bat. Erdibideko bat. Erdibide bat. Bai, azkenean, ume txikixak handitxutxe jako, eta txikixen dako txiki, handixen dako handi. Vale. Orduan, nolabait, aurkitu bihauna da, dauzku 3 metro eta 60 eta dauzku 2 metro eskasekoak. Orduan oinin bitxuna erdibidera, 3 metrora. 3 metrokoak, guain ertaina, edanetik gan. Bai, bi ertain dauzku txiki, baina, bain puskate erdibidera. Eta nork ditu, Carlos esan dezu, Carlos esan ditu? Mikel, barkatu, Mikel zan, Mikel ekite ditu? Bai, bi haueke bai? Bi hauek Naparruan egiten gabitz, baina normalian Mikel Ibarzabalekin induk dana. Eta Josu ze, otekan, Baskaia prestatzen buru belarri, hemen esan ziu lanean jartzeko, eta ni lanea. Eta hau lanea, ni obediente. Obediente. Janea rikin gabe gainea. Josu girtera danetako, amarretakoan unin bideiatzen dozku. Exactamente. Ikustezako. Bakoitza beran lana dauka, eta nek... Ondo. Beste batzuk, ni berandu hau sartu nintzen. Eta ni sartu nintzen semian bultzaka. Nire semiak 4 urte zeuzkan, eta zizan honen atzien jotasua, eta gurasuak, atzekaletik. Claro, eske umien erraldoia gantxo badie. Behin umia ia etorri dela, eta ita eroama etorri bia dela, laguntzera barrura. Soki otatzen du. Bosgarren irteeran Bergaran, lauza irteera oten dian Bergaran, eta laugarrenean kamiseta eta guzti neukan. Ikusi zeneten labana ondo erreitzeikela. Dudaik ez da, lehenen aukeran kamisetia barrura. Eta Josu saltza guztietan sartuta daula, bega, honea baita. Ondane, bai. Eta nik, izango da, nekok dauzka 15 txontxen. Bai, 10 urtero sartuko nintzen. Bikain. Bueno, hemen txe, lehendabiziko urratzak inditugu. Txikixego ero? Oso ondo. Ikusi ja gaina fin eta garbi eta ondo erabiltzekela labana. Ikusi jau. Ni pikadori erabiltzote Hone pikadoria basek agaizkoan. Ni labana alako tamainoko labanak eta bastante gaztetatik ibilitiakoa. Bai, ni harakina naiz. Harakina naiz, bale, ikustek labana erabiltzekela. Lan egiten dut, baina bai, harakina. Bueno, lehendabiziko urratzak inditugu. Hemen ikusi zu orea iman deutela eta hartu du, baina zehon gogorra. Orduan, reposo txiki bat utziko deu, eta behin reposo txiki bat iteunean berriro emango jo egurra. Eta hau ingo deu 3 bider, masa ondo eta fina gelditzeko, bale? Venga, ni hemen geldituko naiz, honei beste bigarrengo txampa ematen, tipula eta baratzuria martxan dazkau, eta biktartean jungo gea, Frida Cafe. Ikusiko zu ze, brunch, gozari eta eharrak ematituen. Guazen bertara. Kaixo Joseba, Edor eta Salvador dut izena, hemen Iruñean gaude eta Frida Cafea aurkeztuko dizuegu.
Frida Cafe Rubenek sortu egin zuen duela 2 urte, 2021 batean. Bera bankan eta marketinean lan egiten egonda eta New Yorken edo Madrilen bizi izan ondoren ikusi egin zuen toki horietan horrelako specialty coffee eta brunch berezitasun jatetxeak zaudela eta azkenean leku horretan jan eta egonez ezik ere sozializatu dezakezu, lan egin dezakezu hor, eta toki oso berezia da eta orduan ideia horrekin etorri zen Iruñera eta hemen jarri zuen negozio hau. Izena Frida azkenean Ruben oso garraitzailea da Frida Kahloren obraz eta nahiko jarraitzailea izan da, oso argi izan zuen lehenengo egunetik eta gainera azkenean hemen daukagun dekorazioa guztia horrekiko doa. Auzo hau unibertsitatetik oso gertu dago, klinika unibertsitarioa, Iturramaldeko lekua da eta nahiko bizia da. Jatetxe pilo bat daude eta, eskaintza nagusia eta mugimendu pilo bat dago. Orain ja Fridaren historia dakizuela, prestatuko duguna izango da brunch bat eta brunch horrekiko 2 elaborazio ikusiko ditugu. Hemen gaude Viktorekin, bera bada gure sukalari bat, eta prestatuko digu eta eskainiko dizuegu hemen daukagun brantxa. Eta ikusten duzuen bezala hemen daukagu ongietorriko koktela, gero ere bai gure kafeak, badirela espezialitateko kafeak, specialty coffee, ere cold brew, eta daukagun guk ekoizten dugun bolleria, gozogintza guztia. Ere edariak, badaukagu gero Viktorrek prestatuko digun jogurra eta tostada bat. Jogurra prestatzeko erabiltzen duguna izanen da grekar jogurra edo azai jogurra. Azai da Brasilgo fruitu bat, fruta pixka batekin ere jartzen dugu, platanoa, marrubiak, kiwi erredukzioa daukagu, koko birrindua eta azkenekoz gure granola. Eta tostada egiteko badaukagu kriston, ogi, orantzaz egindakoa, oinarrizko bezala. Badaukagu arrautz benediktine, saltsa holandarra eta aguakatea. Así que, Victor, nahi duzunean egin dezakezu daukagun tostada eta jogurra. Victorrek gure jogurra prestatzen duen bitartean, hitz egin dezaket daukagun eskaintzari buruz. Ez bakarrik gozoan baizik eta beste produktuekin, pastrami adibidez. Baukago ere caprese tostada, bizkotxoak eta maitasunez egiten ditugun gauza guztiak. Orain ja Victor jogurra prestatu egin duela, gure tostada prestatuko du. Aipatzeko, badaukagun gauza garrantzitsuena da orantzaz egindako ogia. Guk gure obradorean egiten dugun ogia. Así que, ja ogion bat izan ondoren, gainontzekoa primerakoa izango da, fijo. Ruben eta biok badaude, errezeta ezberdinak ateratzen, New York Roll hori aterako dugu hemendik oso gertu. Gure ordutegia 9:00 lauak arte da eta badaukagu eskaintza ezberdina eta jendeak eskatzen du gauza ezberdinak segun eta zen orduan ektortzen diren. Ja ikusi duzu hemen Iruñako Frida Kafean daukagun eskaintza, eta orain Victor, Ruben eta Irurok dastatuko dugu. Hemen itxaroten zaituztegu. Ongi, beraz, eskerrik asko eta agur Joseba. Agur! Ai, ama, irukote, oide goigo zai eharra, Itxura eharra, zeuka, mentzat. Itxura eharra, ai, ama. Ja, gozia behin jaku, Egia esan, gozaiak gaziakin ondo tortzeitu pixkat, Bakarri gozuakin, erdizka. Nere gozariak ez da balio, ni kafe utxekua naiz. Kafe utxa? Ordu nik intendek esatean hori ayuno intermitente hori, noiz hartzen dek aurrenengo bokaua. Baskal orduan. Baskal ordu arte? Baskal ordu arte. Orduan ayuno, bat intendek? Ayuno, bai. Gero afaldu, afaixa eta gozaixa. Bikoitza, baina tripa ondo Hori da. Eta ire kasuan gozaiak gazilla sartze aldiok. Lehenengo ez nik kafe. Kafe. Bueno, azte bukeretan, bai, olako tostadak eta ez da, baina nik kafe zale pilloa naiz. Bai. Ez que gila zen kafia ondo sartzea, Bai, eta segun ze ordutan... Eta segun segundutan, hobeto. Esnatzeko pixka. Launtzeu, Gaina erremitxa txarrekin hiltzen hori eta esnatuta ebilia. Nire gertatzen, gaina batzutan gertatzen, gaur ez kafe... Zer gertatzen zaite gaur? Osta, ez kafia. Kafia falta. Eta kafia falta, eta hartzen eta txepa, venga, bazen. Bueno, jarraituko deulanian, hemen txe, masatxua ja, erreposatu zaigu, eta ni opilak iten jungo naiz. Zuk nola oso ondo aizean txikitzen hau dana, ingozuna tomate honei, zurigailuakin zuritu, azalak enduko jo,
Gero, erditiko la moztuko zu, eta ingoizu pepita katea. Eta gero, aragila ingozu txikitu, eta piko gaioa bota, bale? Zati haundillak ero txikiak? Txikiak, hemen nindezun bezala. Tomate con caché, deitze zaiona bezala, espiritua bezala, con caché. Eta hi, jungo aiz behi launtzen, ingoekenaek, luzokerra haure bai, ingoekenadek zuritu, eta laukitxotan inda berta bota, bale? Horrekin jungo haitu, piko gaioakin. Eta ni jungo nauk... Laukitxuak, handiak o txikiak? Ba, hola, bea bezala. Oso txikilla. Ni labana ez totola erabiltzen, Ba, zurituta behai pasa jo. Zurituta behai pasa jo. Beha epiriku lanian. Ez txau problemei. Ez txau problemei. Neu berbaiko da zuk lanai. Ba, hori da. Trato etxo. Bueno, bikote, hemen. Zenbat pixatzen due ipotxakin hasiko geha? Ipotxetik horaka jungo geha. Esan dezu, 3 tamainoak azuela, laugarrengo bat iten aizetan. Ipotx batek, zenbat pixatzen? Honek dabiltzate, ba, zazpiretik amarrea. Nik uste dut 10 kilo eukiko. Fibra ebidrio dea, eta dauka metro eta hogei gutxi gora bera. Metro eta hogei gutxi gora bera. Gero, segun zein zatzen dan barruan, geixo igotzen da, gutxi igotzen da. Segun zure luzarera, ez da? Gero, holako birritxasun bat dauku, igual, zenbat eukiko dau... Alberto, ba, laro eta mairuero... Eta horrek ezin du ipotxain. Eta gero, aldatzerakuan... Ipotxa txikilla gitzi. Andrabak editxusan ego. Hor dugu anekdota. Claro, ez du ematen hain pertsona hundia sartu aldala barra, ez da? Si pensaba que dentro había un enanito. Hor dugu anekdotia da, Logroñon, egon ginen San Mateotan, da, emakume baseban bi ume txikikin, eta ikuslako ipotx txikixia, ikuslako ipotxak. Eta barruan hori sauna bada. Hor hotzik ez da, pasatzeik. Berua, pasatzeik udako festetan da, ez da? Hor berua, bai. Eta barruan zoianak alako batian esan zoskun, etara idazu hemendik. Eta kendu jaunian burua, metro eta laro eta mairu alturako pertsona gertu zan, Andrea behiratzen zean muñeku alurrea, behiratzen zean hola, eta azkenean galdetu inzoskun, baina zedoia, belauniko? Bai, ze ona. Bueno, eta hori izan deu txikilla, aiber, gero, erraldoi txikillak, esan dezu 2 metro eta pikuko horiek, horiek ja zema pixatzen duen. Bai, bueno, horrek geixenak egurrak ininda dare, eta burua dauka inda karton, faiero, deitze jakona. Hori azkenean, horrek ibiliko di 10-11 kilo inguru. Horrek zela azkenean, ume txikixen dako inda daun. Ba, bueno, harinaguak dia. Harinaguak die, bai. Gero dauzku beste 2 ertain, horrepe fibrak indare, baina, bueno, alatabe ez die oso pisutxuak. Nahiko, 12, 13, 14 kilo inguru ibiliko die. Eta gero, ja, erraldoi batea juten bagea? Erraldoi batea juten bada, izi hartu, sartu barrura, eta haupa. Eldu, jandi noiz ono izero. Hori da, bazkenian, bueno, dauzku 6 erraldoi haundi, oso desberdina die. 2 esan duen moduan, di hasiera-hasieran zerenak, aluminiozko gorputza, burua, kabezudo bat. Horrek 11 kilo inguru dauzke. Bai, baina gero, bigarren inginuanak, elegantiak, horrek 56 kilo dauzke. 56 kilo, bakoitzak? Bakoitza, bai. Baina... Hoi txinetan gutia bezala, Bueno, baina sorpresatxo batekin aurkitzu ginen. Errezagoa zala 56 kilo eruati 11 baino. Aiziak etziak lago moitzen. Claro, 11 kilotik 10 buruan zeuzkan. Claro. Eta bestiak, azkenean, pixua kompensauta doi. Claro, eta bestiak buruan eukita, pizkato kertzekenian, mekatxiz lamar palanka jarra, ez da? Hori da, gero ja, bikote berria enginuanian, horre ja, 18 kilo. 18 kilo. Bai. Eta bueno, fibra bidriokin indadare, eta pinuakin. Orduan gaur egun badakigu beste material bigunagoak dabiztela, eta bueno, azkenean oin itxen aigan 2 berrixak, hortara goiatza, material fin horrekin zerbait. Handila, baina esain pisutxua izatea. Bai, biuna da gerturatzi azkenean pisu gutxi hau, altura gutxitxu hau, nola baitxe neskak eta gerturatzi itxun. Azkenean... Ia danak gizonezkoak dira erabiltzen dute ibiltze zatenek hor barruan? Bai, badare neskak, baina azkenean herri danetan ikusten duna geixena mutilezkoak. Mutilezkoa da, orduan... Normala, ez que 56 kilo. Pixua Bai, baina askotan ez da pixu kontua, baina kontua bebada. Bai, A ber, ni biltzen naizen erraldoiakin 56 kilo dauzka. Baina nerekin bikote juten dana, ni paino 10 kilo gutxeu pixatzen dago. Bai, Argala dago. Orduan,
Mama limaina que fuerza esateana. Exactamente. Beti dana ezin da. Claro, alaek. Bueno, bikote, ondo altzua este. Buru belarri, Josu berri hortzio buru belarri, Josu bai, bueno. Bietza danak osoik doi. Hola bukatu berdi. Garrantzitsuen hori da, bestela. Gio nola heldu bestela, ez da? Atzamarra danak oso osorik ondiken. Ona. Bueno, eta adibidez, zenba denbora irautik erraldoi bat ziteko? Denbora segun zenba ordu sartituken, ez da? Hori argi da, baina, bueno, A ber, holako gauzeta dedikatzen dienak nik esatoten moduan nahiko bohemioak izaten die. Artista hutza die. Ezin diozu ordua esan bukaerako, ez da? Ez dago, gaina aurrekontu bat behitzeko begizki. Azkenean, kusi, gogoratzen ez Gutita Felixin egin ginuanean, Bergarako kalian, ibili ginen argazkixak etaratzen eurei. Argazkiak behaiek, jakiteko baina disimuluan. Karo, behaietako sorpresa bat izan, ez da? Normalian aurpegiz hitz egiten gelditzen zaurekin, baina ez fijatzen detaileak. Eta orduan ibili ginen eskutuan... Garbizona puritua eraman behartzula, ez da? Bai. Gutik. Eta Felixen garbire bai, betaurreko hiek oso... Hori da, baina... Zangurantxoak dianak. Baina purua trampia dauka, Zeratik, azkenean, bueno, Guti izaten da beti piroteknikua eta Felixin laguntzailea. Orduan, metxeruak askotan faio itzen dau. Baina puruak ez. Puruak sekula. Ala letxe, vale. Tirotik tirora, puro kaladatxo bat, eta beti zua martxan. Metxa prest. Hori da, beti martxan. Vale, onda. Bueno, eta bertako jantziak, hor jaskerak, detaile asko, inberdi azkenian, bai, bueno, hemen jaskera gutxi daka, baina erraldoi batek tela asko daka, ez da? Bai, hori da, bai. Azkenian, askotan ibiltzen ga, bueno, elujarrak eta oso definituak indunean erraldoiak, azkenian berak haintzen dotzu ze ropa jantzi. Baina akordatzen nahi zibilik... Hartu lasai telefonua, lasai. Etxio kuido ikan. Akordatzen nahi zibilik inanean lehenengo bikoti egiten, bai bilik inan nolabait jende jauntxua aurkitzen, eta holaxe. Eta aurkitu ginoan argazki poliz batzuk eta inen ginoan. Eta 2020an, 20. urteurrena zala eta hasi ginoan erakusketa bat antolatzen da sorpresa. Prestatu eta geukan emakumea eulalia baitua da. Bai, Bizkaiko lehenengo emakume argazkilaria. Eta ikusi, batzekigun eta holaxe tokauzan. Ze ona, berezia. Bueno, ikuste izuet ondo zoaztela, Hoitan aplikatuta, guen inbertitu batek pipermin puntxa hori bai, txikituta bertan sartu. Zenbat. Puntxa bat sartu jo. Bueno, ze gustatzen zaizu zuei pikante hotia? Horrexe. Zenba gustatzen zaizu pikantia? Potente, behin inezkau potente. Erdila gota jo, piperan erdila. Geokuak. Urtetzeko orduan komerixak. Hau, bertara gota, eta ikmartorria ere bai. Oztokatea eta txikituta gotako zu bertara, bale? Perfecto. Ematezun elujarreko esartuko ziala hemen konpartzaz eta gana daka, zu telefonuan jarrita, Bai. Ai, ama. Bakizu ez esaten da. Txarren esaten da, hemen astuta kentzeko, eta Elizan izaten bada, igual pasakalia, igual pasakalia, erdiko kaletik, Hemen bakizu urdai aspiko bapatu berdezula guain. Bueno, vale. Iten deu, jotzen diona telefonua, eta ez dakan eitxalita, urdai aspiko bapatzea. Bueno, ingo dago, pintxua eo... Naekena. Osua. Azkar esantik hemen, Hombre, Josu. Jateke egoteko, ez dago itxurei jateke egotiana, Ez. Bueno, earki guaz, piko de gallo egiten, beitu, inbiardetena da, beitu, hau, suave jarri deu, beitu, nia emaizen irinez betetzen. Eskerrak amantala, Amantala, baina gauza bat esaten duguk, lantokian, hola iten deunean, hau ez da zikina, irina da, hau miaskatzia da, miaskatzia da. Bueno, behin lanian onda garbi bueltatzia etxera asunto txarra da, Hori ez dekala lan asko ez da? Exactamente. Nire bat izan, zitxean jefe bat, lanian gainean, ninion obradorian, Bartzelonan, da txokolateian. Eta txokolateian bakizu, beti txokolatekin ikutzezu, ja kristona, hemen bai, eta bat izan zitxean, nagusia etortzegoan da, Joseba, te ensucias mucho. Esan txon, karo, más que tú seguro. Normala. Kastiauta. Hemen, beza, truko bat ez zebengo ja, durrengoan pikatzeko. Haitu, ikusi atela horrola, dantzan. Esperientzia daukatzuenak. Baina errexea trukoa bezak. Ez daugunok. Iktendek, bolatxo bat, eta preto itekenian, ja honei, botatzea un mosketa fin bat,
Eta ikusten dira nola daun pikatuta, zeituan. Eta bi esatixea, onduan. Biantzare onduan. Ondo. Saiatu ingo naiz, Bai, venga, ema joke. Eta zu nola zoaz? Ni jazta. Zu jazta, baitu, piko gai horrei falta zaion gauza bakarra da, limoian azala raiatuta botako zu, eta zukuare bai gero, bale? Bai, zenbat ingotzate... Azalan erdila edo gola, bai. Bale, haure martxan dakau, oso ondo, oiaskua, hemen txaskate bai, ogillak prest sartaieti pasatzeko, pixka gehiago losatu behar dut, hau geota fino hau jane bai, oso potolo ez du gehatu behar, fin gaina iziten, aurrenengoa txikila indet, eta bi hauekin esan dut txikila ni janberkoet behai haundillo goimerko jot, hemen txea gaia haundillo goa prest, behai bila jateko bakoitza bat, honei azkenengo golpia emango jot, beti lusatzen aizaten nian, momentu bat iztea kosta itean lusatzia. Ordu, momentu hortan, erreposo txiki bat eman, eta gero hartu eta lusatu lasai. Vale, hau listo, hau behatuko jat, eta ja, ogitxuak martxan jarriko ditut. Bueno, eta hemen txe, nik eldituko naiz oliaskua, tipula eta baratzuriakin pixka indadila, beti vuelta eta vuelta, alde guztitatik berdin iteko, esan dakua, hau ja, sarteira botakoet, vale? Eta bitartean jungo dituk erreportai bat ikustea, bale? Bigote? Osua. Bai, bota joko zua, horrek sustantzia berduta. Eta martorri jaurrak akenakin nahikua. Eta jungo geana da, danena tabernara, eta bertan nindigue, eundoko ogitartekoa. Aberra, hau zeituan iten dia vuelta eta vuelta, Aldi bat, etu, bai joaz. Bi vuelta mango jo, bat, bi, tairu. Joazen ogitarteko ikustea. Kaixo, eguerdion Joseba, Arantxana Zabal nauzue, Danena tabernan aurrean gaude, eta orain konbidatuko zaituztet da, hori otarteko goxo bat prestatu eta jatera. Ongi etorri, goazen danok. Danena tabernak kondaira dioenez, garai batian sagardoteki bat omen zen, hemen behiak eta omentzeren eta kupelak eta bueno, baina hori dana da kondaira, hori zakigu oso seguru ziur egia alagezurra dan. Gero restaurante bat izan omentzen, lehenengo pixua ere bazuena, baina gero atzea praktikatu intzan, eta ziurtzat dakiguna paperetan ateratzen dana udaletxean, Danena taberna izenakin, 1940-50 arte urtako hamarkadan jarri zen Danena taberna bezala. Eta orduan, Danena taberna horro gonda beti, betiko pintxuak eta betiko bokailuak eta gauzak emateko jendeari jateko. Danena taberna jendea etortzea izenak esategu, ez da? Danena, danak etortzea honea, etxeko girua bilatzea. Danak ezaguna dira, generalen gustatzen zait jendeari bere izenez deitzen, ez da, naiz eta hirian egon eta aldezarrean egon, eta badakigu danok kanpotar asko daola hemen, bertako jendea ere badago, eta hoiek goxatzen ditugu, hoiek goxatzen saiatzea, eta jendea goxotasun horren bila etortzea. Jendea jaten duna da hemen, pintxo beroa eta ogitartekoa hori da jaten duna gehien bat. Tortilla patata, kaxerito, hamburguesa, kalamarrak beti oso famatuak izan dira taberna honetan, tortilla patata ez dugu esango, ez da? Eta gero orain azkeneko urtetan oso goien jarri dena taberna honetan ere da eguneko platera. Fast food euskalduna da, gure janaria esan dezagun. Jendeak nahi du azkar jan, goxua jan, erabiltzen dugu dana, oliba olioa, janari ona, kalidadeko produktua, bertako produktua, orain jorren famatua den bertako produktua, baina benetako bertako produktua, berretxan egiten dugu erosketa, bai haragia, bai arraina, bai barazkiak, eta tita, jendea nahi du tita, sartu, eskua garbitu, jan, ordaindu, eskua garbitu eta alde, eta dana tita eta tartian konbertsazioekin. Pixka kontatu izut, goe tabernan historioa eta zertan ibiltzegean, taberna honetan, laupa eta tarte honetan zertan ibiltzegean, eta goen prestatuko izuet kaxerito bat, hemen egiten dugun otarteko bat, eta jendea guztua jaten duna. Aber, gustatzen zaizu ez berik? Eta orain erakutsiko izkizuet gure ogitartekoaren osagaiak. Alde bat ditugu arrautzak, eta arroz prakitoa darama gure bokailuak, piper berdiak, irugiarrea, hemen dakazuena, bokailua, iteko ogila, ondo zabalduko deuna, eta hau da tomatia zigurtziko dugun ogoia. Honekin osatuko dugu gure ogitartekoa, kaxerito. Bokailua perpatzen hasiko gea, hortarako lehenengo piper berdeak prejituko ditugu. Kaxerito bokailo hau hemen tabernako asmakizuna da, alako itxura zeukan kukuak eta etorri da gure kaxeritoa bokailua mila kaxerito bokailua gatu da.
Ez du xerraben bokailua esaten Pepito izena zun batengatik jarri zala Pepito izena, aurrelako pixkat izan da. Osagai guztiak presto ditugunean, hasiko gara gure ogitartekoa montatzen. Hartzen dugu goilaratxo bat, eta jarriko diogu tomatea ogitartekoari. Bueno, hemen dakazue, eginda, eta zuk hemen, Joseba, kaseritua, hemen, danena tabernan, alde zarrean, badakizu. Bertan gaude, nahi dezunean etorri baizuk, eta nahi duzuen guztiak. Hemen gaude zuen zai. Aio! Arantxa, ai ama, hoi dakazuna kasta eharra, Ona. Eta gaina, hemen bertan zauden, ez unien etorri gukin honea zukaldatzea, Pinta ona. Pinta ona, bokailua mitikua, baina eharra, kaserito. Bezarka da hondi bat, Arantxa, eta horrela jarraitu, goxatu arazten. Bueno, eta gu gurean jarraituko dugu, hemen, oiazkoa ja intzaigu, eta inbiardetena da. Aguakate, gazta, tipula, eta beste gazta bota bertara, gero burrituan barruan jartzeko. Hemen piko gaion, ia osagai guzti bota dituzu, ezta? Martorria falta zaizu botatzea. Bost da barruan martorria, eta egin behar deuna da, maionesa martxan jarri. Ekiloria emango izut, hemen txe, arrautza hor dakazu, ospintanto bat, eta txorrota limoiana. Limoiana azala botako jozu. Bueno, hemen txe dakat, raia horetxoak, honekin ningo jozu, bale? Lehenengo azala botako dio tortun. Nagazu lehenengo azala ez limoia, aguakatia eta siapia, gero botako jo maionesa. Zu maionesa normal batin, hemen olioakin, arrautzakin, eta ospinakin, eta gatzakin. Baek izu maionesa egiten? Ez da izegulain? Ikusi bai, baina. Hoi guztari zaitek, venga, gaur erakutziko jandik ba. Boixe. A ber, bota lautanta ospinana, arrautza osua, gatza, fundamentuakin, hola, eta gero olio eta behar dezu, arrautzan bikoitza. Arrautzak bihatz bat iten bau, olioana bikoitza. Eta olioa gutxino, ez? Bi mota daudetiko. Bat, gutxinaka botatzen junta birrintzen, edo bestia, bota dena, eta birringailua ez moitu. Barruan. Peian gelditu, peian. Beti gora indeixen. Bea junda dila hartzen olioa. Zuk gora eta bera iten bazu ordu moztu itea. Vale. Venga, hoi zure kontu, hemen hau pizka txukuntuko jau, bale? Bien. Txukun utziko deu, eta zu lagunduko jazu, lagundu jozu maionesan osagaiak txikitzen, bale? Kasu hontan aguakatia, biharduna, bale? Eta nik jungo naiz beste osagaiak hemen oiazkoan sartzen. Bueno, konpartzan ibiltze zatenan, kale jiran ibiltze zatenean, dultzaina eta guzti ibiltze zaten zen, ezta? Bai. Azkenean, erraldoi asko daku, penia da, herrixan ez dakula dultzainero taldeik. Nekatzi lamar. Bergaran dagoen musika movimentuakin, banda, orkesta, musikaskola... Danetik handakazu, baina, ezta? Eta ez daku dultzaineroi. Penia da, baina, bueno, guk esaten du moduan, arrasateko gaiteruak eta algoibarreko dultzaineruak adoktauta dauzkagu herria. Bai, nondik etortzen dira. Nondik etortzen dira? Arrasatetik etortzen dire bikote bat, arrasateko gaiteruak, eta beste talde bat, elgoibarretik. Eta, bueno, gero eurei gehitze jau, Bergarako txistulari banda. Eta adibidez, gaiteru esan dezun bezala dultzaina, hori oso galiziarra da. Zer desberdintasun topatuko dugu gure dultzaina eta galiziarren artean? Ni uste dute tono aldian dagoela desberdintasun asko, bai. Gu gainera, galdiziara erraldoiekin ez gajun, baina asko junga Katalunia aldera. Eta hanbe gaita ograiak deitzen dotze, honen aldian ez dabe inungo zarataik etaratzen. Guretako gaina emoten dau desafinauta dela, eurendako seguro alderantziz dela, Claro, bakoitza belarria segun zerreta kasunin da. Hori da. Nola zuazor? A ver. Ez geldiu ematen? Hau indak, agia, baitu, maionesa. Txak? Erraz. Ze muskuaziok? De la leche. Ezinio bia. Venga, hola, mamozio. Ja, gozia, hainbeste jarri ikustiak. Botakoek, limoian azalare bai, pixkat. Laurden bat. Bai, laurden batekin pixkatola rarra. Eta gio botako jozu, behitu, peresila pikatutare bai botako jozue. Leheno esan den martorria botako geniola, baina nola hor nahiko martorri badakaun, honi peresila botako jo txikituta. Vale, oso ondo, eta... Nundin doa ibiltzezat, esan dezu Katalunia aldien asko ibiltzezatela, ezta? Bai, bueno, urtian... Bipetzaten Euskal Herri bueltan gehiena, ezta? Gehiena Euskal Herri bueltan, bai, hori argi da. Baina, bueno, urtian behin saiatzen ga, gehixen bat esan dute moduan Katalunia aldera urten ga, Castellonen begon ga eta Madriden baita. Baina, bueno, hemengo irterak azkenian askotan die jun,
bakoitza bere automobilan, bueltago etxera eta kitxo, ez? Baina Bazkaldu olako, eta saldu ondo. bueno, bai, baina hemen generalian igual ez. Baina igual kanpora juten ganean, azkenengo urtetan bai indau kanpora jun ganean, umetaldiakin batera junga. Eta horre beste ambiente bat sortzen dago. Azkenean autobusian zoiat, 50 piku pertsona, adin desberdinetako umiak, azkenean ikusten dozu jolasten 14 urteko umiak 7 urteko umiekin, eta primeran konpontzen die, eta horre beste ambiente bat emoten da, beste bizitxasun bat. Eta adibidez, urrutiena noa juntzate orduan, Katalunia? Sekula atzerrira juntzate adibidez? Ez, atzerrira ez gajun. Urrutien Castellonen, Borrianan egon ginen. Bere gunean, ibili ginen begira, aida joko euskal jaira juteko. Bai? Baina, Hoi puntazo beharra izango ban, ez da? Bai, kristona. Pasatzen da, estatu batuetan sartzeko egur berezia bia da, orduan inbia ginuan... Nola egur berezia? Ezin dezu zuen... Gure egurre, ez, tratautako egurra izan bia da, orduan Donostiarrak egon ziren, Donostiko talde bat egon zan. Baina estrukturak bertan inzitxuen, hemendikara eramateko erraldoiak erditi moztu... Claro, hegazkin baten sartzeko hau erraldoi baten volumena, ez da maleta baten volumena. Claro. Eta, ia kontenedore bat bialdu beharrezu, Bai. Pasatzen da, kontenedore bat bialtziak, dakarrena da, igual 6 hilabete erraldoi bari zaela. Claro. Eta hori hemengo festetan ezin du pasa. Ez, hemen gainera neguan geldi, eta udan ezin gelditzu. Udan dudi gabe askoz gehiago moitzizate? Udan geldi esan dezu, o neguan geldi? Ez, neguan geldi. Neguan azkenian inauteriak itzen dugu, eta, bueno, gero bai saiatzen ga, herriko ikastetxetara, ludoteketara, eta olako gauzak itxia. Eta udara da, ekaina, ustaia, iraia da, astebukareko bat, bi... Tokatu zaizu adibidez goizen herri baten arratzaldian bestian olako bat? Bai, igaz egin... Tokau jakun... Katalunian? Ez, Elgetan inginuan... Goizen Elgetan, datzaldian Bergaran. Eta urte igualian ustot izan zala, Bartzelonan Reusen egon ginen. Bai. Eta goizian Reusetik urten hona, igande goizian, da zuzenean herriko plazara heldu, deskargau eta berriz, herriko jaia zielako. Bai, tokatzen da. Bueno, hau, hemen txejarriko dugu, aldeotatikan. Bakarrengo dugu. Barkatu. Bota, ziatia falta zaizu. Zenbat? Bota erdilla, hor da honen erdilla. Goiara bat emango izut, itxoin. Tori, hau, xe. Hemen dikan, gio, dena naztu eta garri hemen. Aguakatia falta zaio, bale? Bale. Aguakatia botare bai. Dena txukun naztu eta ontzitsuan laga. Piskat utzigazu hemen emango diot. Naztu nola nahi dozu naztia? Goiarakin lau vuelta man, da listo. Vale, perfecto. Vale? Ez da koktel bat, Ez da koktel bat. Movimentu epa daukat, Bai, Nun akabauko dan, ez dakit. Eman behar bazaio, eman itezaio, ez da? Bai, aldana. Hemen txorrota pixka batako jotolilua, eta gatza ere bai. Vale, hemen piko de gallo beti sustantzia izan behar du, Sustantzia honekua. Bueno, esan leiket, maionesa itxia, Josebak erakutsi dia. Ona, posten nahi. Maixo celebri, Hore bat. Erki. Egia esan asko itetu, A ver, asko itetu eta jende asko ikasi duen, egia esan. Lo que pasa que, a ver, ni bai teoriki banekisen noan eitzen da, baina behin naiz... Behin eitzegarri. Hausartu itxein. A ver, dastatu guen, a ver, zemus irutu zaizu nola gelditu dan. Osua, Bai. Gauza, hemen betu, azpin emango jogola pixkat, sustantzia emateko, horrela, gainuntzeko hemen jarriko deu, nahi dunak pixka gehiago jartzeko, horrela, eta ingo deuna hemen, betu. Piko gaio pixka bota, geurrengua eta itxi, eta hau, listoak hau. Eta, bueno, irtera solidarioak ere bai dituzue, ez da? Bai, normalian deitze oskuen toki guztitatik. Ia guztitatik, aldan neurrien. Ontxe puntuan, azpeitin egon ga, marea urdina autismoan egunian, Aspanogikin bezerbait egin dugu Bergaran. Ze ona. Eta, bueno, beste unala urte batzue, herriko neskatila baten errubera duen gurpiltsuan dabilena
diru bat etaratzeko behin zan, eta bueno, horri biliginan. Ze ona. Bai, laguntzeko beti pres. Laguntzeko pres, bai. Zue bezalako jendia hortako beti pres, eta ze ona, hemen esaneten bezala horako jendia eukitzia herrian. Gau, gure klienteak umia dieta, gau, gure klienteak beti, ez da itzu. Bai, azkenean inbia da. Aldan bitartean, bentsat? Aldan bitartean aurria, ze gaina jendiak laguntza bihar du, eta albada eman zeatik ez eman. Hori da, azkenean daren postasunerako da. Aladek. Bueno, lagunak, ikusi ezue hemen indeun burritua, lasai, ez da bat irurentzako, guain ingo itiru gehiago. Gaur egun hasikoa eta hemen hasiko geha burrituak egiten, eta osagaia barroa sartzen, bale? Gaina Josu baki maionesi eitzen ja, eta ez da arazo. Ni prekupeutan enguen, tamainua eitzen. Tamainua. Eskerrik asko, etortzeatik, eskerrik asko. Jaiak posteatik eta itituzun gauza guzti jarraitu iten, bale? Leginduko, eskerrik asko. Gora zuek, eta gora Bergarako burua handi, konparsa eta hipotxak. Gora zuek.